Eskerrik asko denoi parte hartzeagatik saio honetan eta lehenengo Aione aurkeztu dizuet. Aione Universidad Izardi Institutuan dago irakasle azken urte hauetan eta hainbat proiektu buru koordinatzaile da institutu honetan. Institutua proiektu askotan dago sartuta esan oso izaera batzen dauka eta Aione batez ere hizkuntzetan dauden proiektuak, instituzioa duten proiektuetan koordinatzaile jarduten du. Gehien bat lehenengo eta bigarren mailan kokatzen dira proiektu hauek. Eta gaur aurkezten dugun hau da idazlena bateratua euskara eta gaztelania artean aurten aurrera eraman lehenengo DBH. Hizkuntzen arteko transferigarritasun printzipioan oinarrituta dago proiektu hau, baina horretaz gain teknologia berriak txertatzen ditu, ikasketa kooperatiboak eta baita helburiken bidezko ebaluazioa. Eta hori izan da, uste izue Aione. Kaixo, egunon. Guk egin dugun proiektu hau oinarritzen da, bereak izan duzuen bezala, eta hor izenburuan ikusten den bezala alde batetan idazlena lantzea, baina era aukerakoan. Eta horretarako erabili ditu errubrikak eta hauek proiektu. Proiektu hau egitearen arrazoia izan da, orain arte, bereak izan bezala, izan da proiektu da bat ditugu aurrera, eta proiektu bat aurrera eramaten duguna da irakurmena, ulermena eta entzumena lantzeko proiektua. Bikoteka irakurtzen deitzen da. Eta proiektu honek emaitz oso onak ematen ditu. Orduan proiektu genuen, idazlena ere proiektuen bidez lantzen. Baina nahi genuen, baita ere idazlen hori era bateratuan lantzen. Ondoan gure proposamenarekin, egin genuena izan zen Zarauzko berritzeguneko aholkulariaren garakoan, Nerearena. Eta esan nion, lagunduko ziren. Eta berak zizkoa esan zuen barietzo. Eta lagundu ere, ira bat lagundu. Bere lagunduari esker, aurrera eraman dugu proiektu hau. Baita ere, beste zenbait proiektu, izan dizula bezala eramaten aurrera, eta honekin loturiko beste proiektu bat egin dena, azpi proiektu bat alegia, izan da, arlo ezberdinetan idazlena ebaluatzeko errubrikak egin. Proiektu hau aurten egin dugu eta aurten ikasturte honetan gauzatu dugu. Eta gauzatu dugu DBH lehenengo mailako ikasleak. Eta euskerako departamentuak eta gaztelaniakoak aurrera eraman dugu. Euskera eta gaztelaniako departamentuak aurrera eraman dugu edukia euskeran eta gaztelanian oso hurbilekoak direlako. Hurbiltasun handia daukatelako. Eta aurreikusten da datorren ikasturterako baita ere inglesa sartzea. Argi genuen, eta nahi genuen, eta egin duguna izan da, kurrikulumeko edukietara jo, eta eduki horiek idazlenaren alegia modu bateratuan landu. Zergatik,
baterantzez noski. Eta horretarako oinarritu gara proiektuen bidezko metodologia. Egin duguna izan da, teknologia berriak erabili, web questa egin, lan kooperatiboa aurrera eraman, eta ebaluatzeko errubrikak erabili. Gure proiektua dago oinarrituta testu tipologian. Hori dela eta, egin genuen lehenengo osoa izan zen, kurrikulum edukietara jo, eta ikusi, bai gaztelanian eta bai euskaran, testu moten arabera ze eduki jorratzen ziren. Eta hori egin ondoren, azterketa hori egin ondoren, 3 testu mota proposatu genuen. 3 testu mota aurrera eraman genuela pentsatu genuen. Eta egin ere bat. Eta 3 testu mota hori nolera eramango genuen? Proiektuen bidezko metodologia erabiliz. Zergatik proiektuen bidezko metodologia? Gure proiektuaren helburua, xedea, azken asmoa, ekoizpena dela. Eta baitere egon ginen pentsatzen, hausnartzen, ea hori guztia nolera eramango genuen aurrera. Eta pentsatu genuen web questa egitea. Zerbait web questa? Gure nahi genuena dela isladatzeko aukere ematen segurako. Alde batetik, gure genuena zen testu mota lan. Testu mota nahi genuen sarrera bat izan. Eta gero nahi genuen prozedura bat, horrego. Eta gero, ebaluazioa. Eta guzti hori web questa egitura bat. Eta gainera, genekien web questa erabilez gero, motivazioa lortuko genuela, teknologia berriak trebatuko genituzkela ikasleak, eta honekin batera autonomia ere lortuko genuela. Aurrera, errubrikak egitea asmoa. Eta honekin batera baita ere, adostu genuen azken emaitza, errubriken bidez ebaluatuko genuela. Eta errubrika horiek, bai gauzdelanean eta bai euskaran izango lirateke errubrika bera. Bai testu moten arabera. Orduan, erabatu genuen web questa egitea. 3 testu motan hartuko genitxun, orduan, 3 web questa egitea adostu genuen. Eta horrez gain, adostu genuen baina zentzu. Horretarako, genuen, kurrikulumeko edukietara, eta ikusi genuen, lehenengo balazioan, ze testu mota lantzen ziren. Bai gaztania, eta bai. Hori ikusita dela eta, adostu genuen. Lehenengo balazioan, narrazio testu. Bigarren ebaluazioan, eskutitza. Eta hirugarren ebaluazioan, deskripzio. Gaztelanian, kurrikulum edukietara jo genuenean, horrela zeukaten. Hau da, lehenengo ebaluazioan, narrazioan. Bigarrenean, eskutitza. Eta hirugarrenean, deskripzioa. Baina, euskeran, lehenengo ebaluazioan bai lantzen genuela narrazioa, eta bai, hirugarren ebaluazioan deskripzioa. Baina bigarren ebaluazioan egunerokoa lantzen genuen. Orduan zer egin genuen? Azken xedean, helburuan, eskutitz. Formala egin azkan, eskutitz, lagunartekoa egin eta egunerakoa txortatzen. Horrela gainera, egunerakoa txortatzen dagoan, ikusten genuen, hori, txapel batekin, 2 buru estatzen. Eta horren pasatzeko gara pixka bat ikustera web questen egitura. Esan dugu, 3 web quest egin ditugu. Ebaluazio bakoitzea, Orduan, web quest horren egitura da, alde batetik, web quest horretan ditugu egitura. Eduki horiek, lantzen dituzten lan
bakarkako lana ere egiten dutena. Eta izaten da, etxera bidaltzen ditugun jarduera. Eduki horiek, hau da, testu mota bakoitzean hartzen diren eduki horiek lantzeko, ditugu ereduak eta jarduera txeta. Eta lehen esan dizudan bezala, hori guztia landu ondoren daukagu azkenak, hau da, xedea. Eta xede hori da ekoizpena. Ekoizpena izaten da. Zirriborroa, ikasleak egiten dute zirriborroa eta testua. Eta gu, bai zirriborroa, baita ere testua ere, ebaluatu egiten dugu errubrika eta ez. Errubrika bera, astralian, eta euskera. Eta hau ikusten duzuena, hau da, narrazio webkosta. Hau da, azalean daukaguna webkosta. Hemen ikusten duzue edukiak daudela. Horiek dira, jorratuko ditugu edukiak testu mota horiek. Ikusten baduzu, zabela eta prozesua motarika dago, zertan datzan eta nola eratzen dagoen. Eta prozesua, nolako abidean duera, hori guztia, gero azten dut. Eta gero, landuko diren, narrazio testua. Esan hemen, falta direla, menuan gero, ekoizpena eta narrazioa azkenak esukien maizetako eratzen. Eta igual aipatu, ez direla mediko. Hori da. Normalean, webkostetan izaten da lan bat, ekoizpen bat egiteko, egoten da zarrera bat, prozedura bat, eta gero ebaluatzea. Hemen ez, hemen horrez gain daude edukiak. Eta edukiakin batera daude ereduak eta jarduera. Bertan egiteko. Eta hori izateko narrazio testua, horrengoa. Erabaki hori hartu zonean webkuestak nola egin, azkenean webkuestak ikusi badituzue interneten eta daudenak edo dira nahiko sinpleak, daude sarrera bat, task edo jarduera bat, prozesua, eta ebaluazio zuzenean, ezta? Hemen ikustezan, nahiz bat kurrikulumean txertatu webkuesta, ez izatea aparteko zerbait baizik, lehen egiten ari ziren hori bai euskal hizkuntza eta literatura, bai gaztelania eta literatura lehen lantzen ari ziren eduki horiek berak lantzea webkuestaren bidez. Eta horregatik, ikusten dugu menuan eduki horiek landu egiten direla, ez da ekoizpenera joten dela zuzenean. Hori bakarrik azpimarratu. Eta hau izango nintzateke eskutitza, testu mota eskutitza lantzeko bigarren ebaluaketan erabili dugun webkoestan. Eta hemen ere ikusten duzue hor daude edukiak. Eta hau aldiz da, hirugarren ebaluazioan deskripzioa, landuko dugun testu mota lantzeko webkoestan. Eta, gero, hor ikusten duzuen bezala horiek dira deskripzioan lantzen diren edukiak. Edukiak batzu dira gaitasun soziolinguistikoa lantzen dutena, beste batzu gaitasun diskurtsioa eta beste batzu gaitasun linguistikoa. Gaitasun soziolinguistikoa eta gaitasun diskurtsioa horiek transferitu daitezke hizkuntza batetik bestera. Baina gaitasun linguistikoak ez. Gaitasun linguistikoa dira propioak hizkuntza dira. Orduan, edukiak antolatzerakoan hau kontutan izan da. Zeren, baldin badira, transferitu daitezkenak ematen dugu hizkuntza da. Baina, baldin badira, gaitasun linguistikoak horiek ikusten ditugu bi hizkuntzatan. Hori ikusten duzuen bezala, zer da deskripzioa, hori, aldera gara ikusten bezala, da transferitu daitekena. Orduan ematen dugu hizkuntza baten, kasu honetan euskara. Gero, aldiz, hori ikusten baduzue ezaugarri linguistikoak, horiek ezin dira transferitu. Bakoitzak hizkuntza bakoitzak
ekoizpena ere egiten da, bukaerako helburua xedea egiten da, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Eta hemen daukazue eduki bat, eta eduki hori da la descripción objetiva. Eta hor, ikusten duzue, ikusten bai, gaztelaniaz dago, edukia gaztelaniaz dago, baina gero, jarduera, daude bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Eta, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz, erabiltzen da metodologia bidea. Binakaran egiten dute, eta teknologia garrien dut. Eta ikusten duzu bezala bat bi zenbakekin, hori dira, hasiera da ejercicio de aproximación, aurre jarduera. Gero, daukagu edukia eman ondoren ejercicio práctico, saiakera jarduera, eta gero, bukaeran, beti eduki guztiekin, hau eduki guztiekin, ditugu ejercicio complementario edo jarduera osagarri. Gero, ikusi duzuen bezala bat zenbakiakin hori da jarduera mota, eta jarduera mota horiek dira aurre jarduera, ejercicio de aproximación, horiek dira aurre zaguntzak aktibatzen. Gero, baitere aurre eramaten dira saiakeraz jarduera, ejercicio práctico. Eta horiek dira edukiak lantzea. Eta gero ditugu jarduera osagarriak, ejercicio complementario. Eta hori dira zaguntzen jarduera. Gero bukaeran, esan dugu, bukaerako helburuan xedea ekoizpena dela, planifikazioetez ekoizpena dela, eta egiten da bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Eta hor egiten duten izaten da, landu diren eduki guztiak errabatu. Egonik batera, basorena, irudimena eta idazten dut. Eta hau izan dut izateke egin ikusten zuen ahora ekoizpenean dugun jarduera. Hor jartzen da zer egin duten, gaztelaniaz dago, eta gero euskaraz ikusten duzue. Eta ondoren urratxak, ez da, jarraitu beharreko urratxak. Eta hau da, baita ere, azken ekoizpena eta euskaraz egin behar eta ikusten duzue egitura dela bat, ez egin behar eta urratxak. Horretarako baita ere, gogorara beste zeikie, lehen landutako eduki horiek, kontutan izan ditzaten. Gero, ikasleek egin dituzten lanak, ebaluatzerakoan erabiltzen ditugu errubrika. Eta errubrika hauek ebaluazioak diagnostikokoak dira, baina egiten duguna da egokitu. Lantzen dugun, ematen dugun edukinen arabera egokitu egiten dugu. Eta honekin lortzen duguna da, alde batetik, bai gaztelaniaz eta bai euskaraz, jarraera akuratuan ebaluatzea. Eta honekin batera, ikasleek badakite ze irizpiderekin beraien lanak ebaluatuko ditugu. Oain ikusiko ditugu errubrika. Bai, testu mota bakoitzerako egin ditugun errubrika. Hau da, narrazio testua ebaluatzeko, beraiek ikusketako narrazio testua ebaluatzeko errubrika.
Eta gero, irizpide horiek daude sailkatuta 3 ataletan. Komunikazio egoeran, bestea da koherentzia eta kohesio egoeran, eta ondoren morfologia, lexikoa, ortografia eta sintasi esparru. Eta horren arabera daude irizpide ezberdinak. Eta, claro, egiten izan da, oinarrituko gara, ebaluazio diagnostiko berruketan. Eta gero egiten izan da, fundatzen dugun edukinetara egokitzu. Egokitzu irizpideak. Eta, hau da, eskutitzaren ekoizpenak ebaluatzeko erroleka. Bai euskaraz eta bai gaztelaniaz. Ikusten duzuek. Erroleka B da. Ebaluazioa trataera batera joan. Eta hemen ere egitura bera da, ezta? Hau da dago erdian nahikoa, gero gutxi, gero oso gutxi, eta gero bestaldera ondo eta oso ondo bikain. Hemen bestean ez dagoena dagoia jarrita, ponderazioa egina dago. Orduan, hor ikusten den bezala, komunikazioari eman diogu eguneko 20. Gero, koherentziari eta kohesioari eguneko 40. Eta gero, morfosintasiari, lexikoari eta ortografiari eguneko 40. Eta gero, egin dugun izan da, eremu bakoitzean, ponderazio horren zabalera jarri. Zenbat puntu izango litzateke, adibidez, nahikoan, hau egokitasuna ondo nahiko izatea, zenbat izango litzateke gutxi izatea, hori dena dago kalkulatuta eta beraiek irakasle gero puntuatzeko, kalifikatzeko egostasun gehiago izatea. Eta hau, denetan era berean. Hori beste erabaki bat? Hori da. Hau da, esparru bakoitzak, ponderazio hori bai testu tipo guztietan, hau da, beste bietan ere bai. Ez ibiltzeko puntuatzen ezberdin, narrazioa, eskutitza, deskripzioa, izan daiteke irakaslentzat egonen bat, azkenean, atalak berdinak izanik, orduan egokitasuna, koherentzia eta kohesioa, denetan, honek eukiko eguneko behia, honek eguneko berria eta honek eguneko berria, denetan, honek diskursoak eukiko du bila, ondo nahiko izan ezkero, testo mota guztietan, erraztu egiten du kalifikazioa. Eta gero gainera, pentsatzen ari gara, hau ez bel baten jantzea, klik bat eginez, ja ateratzeko, ez? Eta hau da, ikusten dizuen. Kultura bera da. Antolaketa bera da. Bakarretan, daude irizpideak, testu mota horra egokituta. Eta, bueno, hau guzti aurrera eman da, ateratzen ditugun ondorioak ere hementxe jarri ditugu. Eta izan da, ikasleak oso gustora jardun dutena. Gero, baita ere ikusi dugu idazmena hobetu egin dela, hau da, testuak idazterakoan errazago idazten dute. Eta gero baita ere teknologia berrian erabiltzen pegatu egin direla. Gero, jarduera adostean eskimena agertu dute eta edukiak transferitu egin direla hizkuntza batetik bestera. Eta ez bakarrik idazleena, baita ere gramatikakoa. Hasi dira, gramatikan ere edukiak transferitzen. Hau da, dira esaten, baina hau, ikusi dugu, eta hau gara da, eta
Teknologia berri dagokionez, agian asko zaitu komentatzea pixka, webkestak direla Euskarria, horrek ahalbidetzen du, gelan webkestaren bidez nahiko autonomia jardutea binaka lanean, horretaz gain, webquest hori etxean ere egin dezakete zenbait jarduera bakarka egin ditzakete etxean, etxetik. Eta gero, jarduera, hor daude jarrita, webquestetan, eta gero, bialtzen dituzte, konpartitzen dituzte irakaslearekin driver bidez. Hau da, gaude, zera asko, jarduera asko, gero, bete behar dituztena formularioa, galderak, eta horako gauzak egin behar dituzte driver bidez, irakaslea jasotzen ditu, eta aperaren erabilera eta asko zizten. Hau da, nola nantzen ikaslea, eta erabaterak. Ez dakit, kalderaren gabe zuen, sistema honen eta teknologia energetikoaren bidez idazten eginez eta ezagutzen lan egiten dutela ezta. Ekoizpen bakarra egiten dute? Biren artean ekoizpen bakarra? Ez bakoitza, ekoizpena banak egiten dute. Egiten dutena izaten da, lan kooperatiboan egiten duten gainerako jarduera. Alaz guztiz, badaude jarduera batzuk ere, eta esan dizuet, etxerako bidaltzen ditugunak horiek ere bakarrik egiten dituzte. Baina ekoizpena banak egiten dute. Binak lan egiten dute, lan bakoitzak bere ekoizpena egiten dute. Alaz guztiz, kasu puntualetan, zenbait kasutan, bakarrik ere lantzen dute. Ez da, denbora guztian binaka. Badaude zenbait jarduera, ekoizpena bakoitza berea. Galdera horri, pizkat beste oso bat dugu. Planteatu duzuek, ekoizpena taldeko izan da, etxera dago, ekoizpena taldeko edo ekoteko bakoitzeko bakarra zenta hori duzu planteatu. Eta ekoizpena da, norbera dela, Izan mintegin arteko erabakia da. Eta ebaluatu egiten dugu hor bat, beste gauza bere ebaluatzen dira, baina lan kooperatiboa batez ere datza, jarduerak egiterakoan adostu egin behar dituztela erantzuna. Eta jarduera horiek nola egin, bien artean adostutako jarduerak dira. Baina gero azkenengo ekoizpena, hori izan zen erabaki bat, integietan hartu zana, eta gaina egin behar dituzten bi ekoizpen. Bat euskaraz, bestea gaztera, bi testu. Eta bi zirriborro. Irakaslea jasotzen ditu driven, bi zirriborro eta bi testu. Eta, pentsatu zen, baitasun hori norberarena ebaluatu behar izan da, eta hori erabakiotik horrela dita interesetara. Eta horrekin batera, irakasleon ikaten prestakuntza minimoak gara, igualik ikuntza izan prestakuntza, jakin behar duzu, webquesta, baina, guk suertera daukagu, gure institutoan, horrelako bat asko egiten dira. Prestaketa ikastalak asko egiten dira. Baina ez da zaila, da. Eta ikateakoak ze ardura izan duen? Ardura handia. Ardura handia, galderaren bat, ezintasun bat suertatzen bali mazen, berare garatzen genuelako. Lehenengo eztabaidatzen genuen, ezin genuenean, jotzen genuen laguntza. Eta bigarrena, konpartitu zuten diguia ez esundari, baina beti egin, ez dut, eta zaundu beti, zizkizu zunderaren goza dugu eta
nola gauzatu duzue bi mintegin arteko koordinaketa, benetan ziurtatzeko bi minteginako koordinaketa dela, eta benetan gero ez dela trozen Alberto, un poco friki, aziokatzeko dela. Hori nola gauzatu dela. Baina hori nik uste dut, hoberkoen erantzun godizuna zuzendari izango dela, gaur dago. Así que, ikone, erantzun. Bueno, Es que bera egin du horretan. bueno, gaur etzan hitza entzun behar hemen, baina, bueno, jonen. Hau, bueno, lana atzetik dator eta, desde luego, ekimena eskertu behar dugu Euskarako Departamentuan baditugulako benetan lidergo pedagogikoa eramaten duten personak, ez? Eta gero, erabat bat eginik datozelako zuzendaritzarekin. Orduan batu egin ditugu bien interesak. Eta proiektu guztia sortu da, gero indarrak batu ditugu berritzagunearekin, eta nolabait egin dugu tsunamia, ez? Eta hasi ginen poliki-poliki Jaioneren ekimen proiektu txiki batekin, eta hori handitzen joan da. Eta agian puntua, izan da, benetan pensatzen dugu hizkuntza bateratuaren plana behar dugula, eta erronka ez da hor bukatu, zeren beste bi hizkuntza ere baditugu ikastetxean, ingeles eta frantsesa, eta hortik bat. Orduan, nola lortu dugu azkenean benetan koordinazioa bat egitea, leheneko esperimentazioa eta lan guztia euskararen bizkarrean jarriz, Jaionek lidergo hartuz, kutsatu departamentua, inklusibidadera eraman hor egiten aizien esperientzia inklusiboak, hau da, LTI eta bar, eta ondoren indarrak ikusi ditugunean nahiko sendotuta Euskara Departamentuan joan gara Gaztelaniako Departamentua kutsatzea, konbentzitzea ekimenekin eta emaitzekin. Ebaluatu egitea ze lorpenak ematen ari ziren pauso bakoitzea, hasieran hasi ginen ulermenarekin, eta joan gara pixka eta glos eta landuz. Paraleloan ikastetxean, daramagoia duela 4 urte uste eta aipatu dela leheno Jaionek, hasi ginela ez bakarrik hizkuntzetako lana bateratua behartzela ikusten, baizik eta askotan beste arlotan hizkuntza komunikazioa gaitasuna landu egin behar dugula, lantzen dugula, nahi eta ez. Eta autokritika bat egin genuen zertaraino ari ginen lanean natur, gizarteen eta esparru guztietatik. Eta zu Alberto zuzendari zinen, kalitate sarean zinen, nirekin batera, eta tresna bat sortu genuen duela urte batzuk, gelako jarduerak edo horrien gurean hausnarketa bat egiteko. Eta hortik ere nolabaiteko autokritika baten mamia edo sortu zen, eta hasi ginen modu ez sistematizatuan eskatzen departamentu implikazioa hizkuntza bateratuarekiko. Eta hori guztian edurtet izan dela azkenean tsunamiaren arrazoia eta lorpenaren arrazoia. Eta, bueno, desde luego, Marina eta Jaione batez ere, hemen dago Jaione, Marina ira beste lan bat egiten oso politia, eta beraiek egiten duten lana egiten duten moduan konbentzitzen dute nahiko horrez, eta konbentzitzen dute gaztelania eta konbentzituko dute ingelesa eta frantsesa dute. Eskerrik asko, beti bezain argi gara. Segundo año segundos y el año pasado terceros. El año pasado nos dio el premio del Endacari, el Día de Europa en Vitoria. Estuvo Fernando, ¿cómo es? Carvajo, el representante del Parlamento Europeo en España. Porque el anterior, porque ahora está otro, ahora está Verbal o algo así, no sé qué vale. Entonces, el año pasado Beasain fue segundo. Y bueno, pues básicamente eso, el año pasado fue sobre la Constitución Europea, hace 2 años sobre la ampliación de la Unión Europea, es decir, estuvimos mirando pues, cualquier cuestión sobre los 10 países que entraban en la Unión. Y bueno, pues si tenéis ustedes, yo os doy. Porque tengo 100.000.
Muchísimas gracias. Porque siempre cuando se termina el juego, al año siguiente, cuando se va a plantear un juego nuevo, te mandan CDs del juego del año anterior. Entonces, tanto con las pruebas colectivas como con las individuales. Pues, las individuales no esperéis gran cosa, porque son, pues, hay uno que todo lo organiza una empresa de Madrid, Factoría de Juegos. Entonces, pues el del euro se ha quedado en la empresa y es, pues, bajan monedas de euros, te ponen una cantidad y es ir pinchando para coger la cantidad. Yo qué sé. Ahora mismo no se me ocurre. El año pasado sí que trabajamos muchísimo sobre la Constitución Europea. Muchísimo. Tú te las sabrás bien. ¿Eh? Tú eres de las que te las sabrás bien y das el día 20. Bueno, y tengo Con un conocimiento. chaval mayor de 18 años que ya el otro día estuvimos haciendo broma, porque, claro, es del grupo del año pasado. El otro día le dije, Cristian, serás tú el único que vaya a ir con conocimiento de causa a votar. ¿Vas a ir a votar? Y me dijo, yo sí, porque yo me sé la Constitución mejor que muchos parlamentarios. Me dijo. Probablemente. Porque estuvimos 6 semanas dándole vueltas a la Constitución Europea. El Euroscola es un concurso que en ese sentido está bien pensado porque alrededor de un tema anual pues aglutina el trabajo de mucho tiempo, de muchos meses de los alumnos y bueno, les prueba a ellos mismos también sobre sus conocimientos, ¿no? Ahí tenéis la página, el enganche ha funcionado afortunadamente, no es nada difícil entrar, aquí tenéis el último, el del 2004, ¿vale? Es todo básicamente en internet y se trata pues eso, de jugar en internet y probar los concursos, ¿no? No nos has contado el premio final. Bueno, es que el premio, claro, es que es muy motivador. El premio es un viaje, un viaje a una sesión en el Parlamento de Estrasburgo. Bueno, mis chavales se conocen los edificios del grupo. Se conocen los edificios de la Unión Europea, vamos, de arriba, de abajo, porque uno de los juegos que me acabo de acordar son fotografías sobre los edificios que pueden estar en distintos sitios. Entonces, el Parlamento, el edificio del Parlamento, el edificio de la Comisión, o sea, todos de arriba, de abajo, porque claro, luego supone una búsqueda en Google o cualquier buscador donde hay imágenes que hacen que vean desde todas las perspectivas. Entonces los edificios de la Unión, el Parlamento, es que ya sale el Parlamento y lo dicen, o sea, otra cosa que tuvimos también muy bonita, el primer año, el año del euro, fueron los euromonumentos. Es que según voy hablando, me voy acordando de ellos. Los monumentos. Entonces, está claro que participar en el Euroscola le ha dado un tinte. ¿Lo veis cómo funciona? Está convencida de la causa. Sigue, pues.